metal. Crafteatzen neko esperientzia matu. Eundaugetamar jarriko bet. Amaxe puntu hortaz. Eskaira bat. Gehiago, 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 zeko meneko letzake. Stonewall. Bai, honekin nereziak egiteko. Bai, hori baina lehenagotik zeberen ezo. Wow, 6 eta 9, 15, eta 10 puntu uzkat. Ez, arku ezin ditik isi. Bertazik isi got. Iago ez da gola ez. Ez, hause. Arropak ze ematen izu. Armadura ematen izu. Baina ez behar men asko atrebitzen. Baina uda ehatak onberen ez. Artaz itzule ingo nahez. Dane. Eta egurra, ah, bale, bale. Flipatzen entzen, ja. Ez handez nula bibia ikengo baino, jara, gaua egiten nahi danez. Eta ura berdeten ez. Ekipatzea jugun ez, gutxen ez, ekipo minimoat egin goet. Eta horrengoan juten egin zean bila. Karnoan bila, ez dut ezer emango, hartara galduzkeo, ba, bueno. Kantinflora. Bale, behire nintzen abar karnoa. Ez ez dator. Zain. Non dago. Eta ero armadura jidena. Bale, eta... Bale, ura horra. Gideago ben usten dago. Egon da iluro gai dauzkatu egin dik asko diago. Horrela... Neiko izango bat janai. Zaten dure pausua zion eta sustoa tartu ez kristona. Pentsatuta zehazera dinosaurion bazabiela menen gurete. La trampa behiratzea, no? Lur bat krafteatuko eta behiratuko eta behar jarri ezakedan zean gainetik. Tatxezkoan gainetik.
bestia bota beharra izan gabe. Ai, ni da guateta. Non da hau? Hemen tonto izen naiz, hemen jarri eta zein naiz den. Gerturatu naiz zenean, urrutitik pin pin tiratxena zakin bota izan baina, akaso? Ja, behira, bi pareta eta rampa bat galdu ditut. Ez ba... Ai, ama, zein dut. Techoa. Techoa eraiki dut, egurrakin. Azta ba, atzutan ezatet ba. Failing in dut, eta ez... Hon, hemen jarrako techoa. Hortaz, egurraukat, zazpi... 45. Vale, one. Ay. Oni charo ni mercado. El carro es paquito bitartez. Eu paquito chimist. Ezkerrak ondo eskutatutan hauzkan. Zer, hemen karnoa demora desente onda. Eta harrapatzen mazitun bi hauek zeuruenik akatu ingo zitun. Hemen sortzea hauek entzaizke. Hemen zazpi. Vale, horrela. Eta la honea. Oia iteko zeme berdet. Hemen zenber berdet. Touch lot away. Gotta touch is the what I missed. Vale. No, es bueno, batekin moldatzen naiz. Jumon ezen ana egur bilatxe miztekin. Betire babestu hau sentitzen bain naiz. Jo, dana, urdinak hartu laizketenean, hogeita bosgarren nibela iristen naizenean, puforratu ingo naiz, urdin pila bat ateratzen dira. Gauero, bio ateratzen dira inguruan. Eta benetan horiek hartuz, pila bat zaitezu. Masei eta Zeilin ez da Foundation, baina Buden fundat Arden da E?
Amén. Laroga y joder. Esta merquea. Coño. Jarraitu behar dit. Kaskoak egiten diate. Istutu da belarreak ero mina emateat. Touch. Falta zen. Moitut, holako beste bat emango. Hirurogeita hamaika hor behar dut. Bakit beste zutela asko ikusiko. Asko sentitzet. Baina ezke ezin dut ezarrain. Hori, konpontzeko. Uste behilaino sartula. Ahora se entiende, suecha o tacuate que maten y su. Mira, amabos. Está suecha o. Suecha, o sea. Amashei. Está guasa en sui. Arriba, nice. Un arbolado me he dado, beste bat. Bueno, eginda amaten maitu ja. Hauen eretzat. Hale, igor daitzak. Beste zer daukat, pixua. Arriak akaso? Txikiagoka ez dute askotan zea maten ze gauzasko man behar dutani, baina pila bat egoten dia eta ezkenea alotonto egon mordoska datatzen behizu. Bale, fio mia. Komeneko litzateke fiomia hori akatzea. Haragi pila bat ematen baitu. Eta baita jidere lepo ematen baitu. Ez nu nahi, eh? Ezen nivel da? Iru. Biak akatu itzaket.
Fio mia jo nahi da. Eskorak inditen dut bat jibe emateko. Itzia. Ah, ez hau ezta. Hau bat eskatuta dauta. Bara, bitxoa nire zio zei. Ondo haide igotzen. Ja bostan. Akaso milara iritsitakoan ja erasoko estata pixkat igotzen azte naiz. Zer, mila ja nahiko bizitza da aguantatzeko eta min pixkat egin behar du. Oh, janari pilat. Ja pixo hona gari du. Nik egurra zenbaukat, irurutan mezazpi. Iru falta zaizkit beste ezea bat egiteko. Tatx falta zaizkit iru. Zuet, bazuet, bazuet. Ba, erdiak egin ditut, eh? Aber guzti ditan jartzen. Kara, oin ditut. Azpiko iru. Bo, ja egin ditut iru. Azpiko beste iru. Eta... Eta zeak. Rampa. Bo, bi pareta. Eta rampa bat. Eta tan aziatik eta... Ba, pentsatzen nuen, eh? Puzkatuko diko ez, pentsatzen nuen, ba, igual lurrekoa ez di puzkatuko. Eta, era. Geizkien dut konfiatzean. Bai, jartzen uste, baina besteak kendu egingo da. Bai. Ah, eta gainera eman itizkin materiala, perfecto. Aktualizatzea onartu egiten du, lurra. Hemen zeatik ez du onartzen. Ostia, ezki hau puzkatzen bat atea puzkatu egiten da. Atea dago lako akaso? Ez dituzten? Baina hori zindet horra lautzi. Eta puzkatzen bat atea, puzkatu ingo da.
Es que hoy se está aquí, tena. Era arriskatu ingo da. Eta atea puzkatzen bada, bueno. Gra, piskatzea da, azken finean. Kamaratik kanpoa da zeitea. Urrungo kapitula garako, bo, kapitulako urrungo zuzeneako ja indaukiko trampa eta ingo dana urrungo zuzenean ja orduan bai izango da harrapatu eta tameatu bat. Koet, igual, konpondu inberda? Ah, gastatu indet eta bat utzin behar nun, akaso hori izen daizken behiratzeko problema. Ah, guazen, zea, egur bila. Berengo, ura hartukoet. Hortik ez. Arbeste hiru krafteatuta kartzeitutan. Ke, baitara erraptorai estamina igo behar diot, hartara norbaitek eraso egiten bait. Iese egin dezaket, estamina ekin korrika, korrika, korrika egin, eta azken, fin, azken erago iese egite jozu. Eta horrela askotan bizitza salbatzen duzu. Vale, traikoa. Na, bi hauetatik egurratatzen da, ez. Amazona zabezela defarestatuko dagoa, joder. Martxa honetan. Egon berko luke eran bat en, toki batzutan zuaitzak azteko. Landatuta zeuk. Minecraft bezala. Bestela oso zatargeatzen da, basoa gola jata txikituta ikustia. Non dago. Bueno, berdin zaio, berari jarrio nik eman, bere gainean jutena izenez. Zea, krafteatutakoa. Epa. Ara optimizatzen duten jolas hau ondo. Ze, uff, iruroi FPS-etan ez jolaztea. Ben bat oitzen denean, lepona aritzen da. Era. Ni leheno eta marrean ibiltzen, ba, eta marrean. Eta marrean ibiltzen zen kontzolan, eta ordenaioa ekarri nuenean, ba, bueno, jolaz batzuta nahi izaten un grafikoa tope izatea FPS-a baino. Baina, bueno, gero kontuatu nintzen batzutan gehiago gustatzen zaitela suabe jutea eta zea hori zeitea baina. Grafikoak igual kristonak jarrita eukitzea baino. Ke grafikoa beti ia topean eukitzea ditut, baina, bueno. Battlefield hau adibidez, oen zeatrazun. AMD txartel grafikoa duten entzat
mantel izeneko zea bat. Ez dakit zer den mantel hori, baina, bueno, aprobetsatzen du mantel izeneko fizikana uste dela zerbait. Eta aprobetsatzen du hori eta... zeiten, errendimendu egoiten da medeko txarteletan. Eta desente leheno jolazten un... Ba, berro eta mar iruro inguruan. Eta amantel hori kon martxan jarrita... 80 FPS inguruan, osea... Pentsa, eguneko 50-eko igoera bat. Eta 80-an ja ibiltzea da gozada da. Bueno, hau hirugarrena da ez, krafteatzen detena. Ba, ah, bale, amen. Oski, hainitza ame behira eta ze onda flipatzen egin zen, bale. Hiru egin ditugu. Hortaz, pixuz nola nikoa. Ba, korrika egin dezaketu egin dit. Oan ingotena, egurra behin. Ai, pareta iteko zenba berdet? Rampa bukana nengo ditugu. Berrogei, bardia. Ba hori, lepona ari da. Adiz, The Witcherren ultran ezin dut jolaztu. Logikoa dan bezala. Baina pixkat kalitatea ibili laizketen haino grafikoki jetxita daukat. Eta hartara berrogei, berrogeita mar, FPS ingurutan ditzen da. Nahiago dut, suabi biltzea, zea baina. Non dagoen pare... Eta... Bale, fibra behar da. Hori ontsa, bilduko eto. Hor, gomendatzen izuet... Badago horri alde bat, neko naurreko nuko zinuena. Konpartzen zituna animazio berdina zan, bakarri zegoen bat 15 FPS-etan, beste 30 FPS-etan, da beste 60 FPS-etan. Uste, susto eman ditena. Eta lepo nabari zen, diferentzia. Egur bat behar dut. Xa gehiago mango dut. Eta gero, askotan haragia oko zinatzeko bitzen dut. Hale, goazen bat. Aberroen, konponduta lurra usteiten zeiten. Hableno basoa zen, eta nola ustueten. Baur izaten ditzen, aber konponduta hauain lurra uste egiten jartzen egurrezko lurra. Pentsatzen eta atea atxik izango ala ez baituzten. Ze atea leheno raro jarri etelako. Baina, karo, unbilduro matei tatxezko hori apurtzen badet, lurra apurtu ingoa. Pertsu da, nire zen nivel naiz. Hemen zazpi, bale. Iru nivel falta zaizkit. Traika montatzeko eta. Azeko hauetan hau gartzen jutuko. Ez dituzten. Ez dut... Puf... Atea espuzkatzen parez. Ez ditutziko ateatik.
Claro, arazoa da, puskatzetenean atea puskatu itengo da, porque igual materialak ez dizkit itzultzen. Eta ez dizkit itzuli, me cago en la hostia. Ay. Kakasarra, hoxe. Eta, bueno, jarraituko eta. Ah, bueno, vale, esaten ditzen bat zaurratu zait. Bost. Arroin espero dut, ate hori jartzeakoan handia, leheno bezala ez, oain behak prefijatzea tokian. Igual, haue behar dia jartzeko iskinan. Non dago? Uden pilar. Ez dakit, behiratuko et. Behiratuko durungo zairako eta... Ta txuku nengo et. Inkluso pentsatzen nahi nahez, ja bat zabalagoa itia. Baina ez, ez, nahi, momentuz nahiko. Zek terrexak hemen ez ditut, zengo. Arrapatuko terrexetarako, ja gara jartarako traikaukikoet, eta bueno, egurra errezaterakoet. Hortaz, karnoak egiteko momentu zau nahikoa da. Eman dizkiate materiala egin, pues, ez dut ezer egiten. Eba. Hauna, hauna. Hori hortxe. Egun da laro eta iru. Laro, oza. Eta ona. Hau, edia, Steam berri hauek zaiten dute. Estamina ematen zuten. Eta metala melatzen dut. Eta, bueno, hemen uzten dut. Horrentz jarraituko dut. Kamaraz kanpo farmeatzen. Eta ber egiten duten ze hori. Urrengorako prestizateko. Ja, trampa hori eta ikusiko dugu nola, erakutsiko izuen nola dinosaurio bat ameatzen dan. Eta, bueno, karnoan zila, ja, nivel oso altuan dago eta magostean edo, baina, bueno, nahiz eta zile zeuki bera ibili leizketu zeurekin batera nibele zigotzen, borroka inez. Testura ipila bat hartzen dute kargatzen. Enda optimizazio txara. Bueno, hau izan da guztia, espero zuen guztoko izan dela. Eta... Eten duen beru bat pasatzeko pizindara saltatzen dut. Eta ale. Urren arte. Aio.